Kaixo denoi, zer moduz? Gaur kontatuko dizuedan ipuina, asko maite zaitut, izenekoa da. Leire Gutierrez Salaberriarena. Ea, aber gustatze zaizuen. Bazen behin, Naia izeneko neskaundi bat. Naiaren amatxok, anaiatxo bat izango zuela kontatu zion Naiari, eta ume txiki bat tripean zuen gordeta. Naia pospozik zebilen, baina derrepente, amatxo ospitalera joan zen, eta bera urduritzen hasia zen. Aitatxok eskutik heldu, eta berak ezagutzen ez zuen toki batera eraman zuen. Hau da ospitala, Naia, esan zion aitatxok, eta Naia urduritu egin zen. Amatxo hor dago? Bai, eta sorpresatxo bat daukagu zuretzako. Oparitxo bat daukagu. Oparitxo bat, esan zuen Naiak pose zirrikitan. Amatxo ikusiko dut azkenean, eta oparitxo bat, ze oparitxo izango te da? Amatxok eta aitatxok, bere anaiatxo txikia aurkeztu zioten. Begira, hause, oian da. Naia, zure anaiatxo txikia izango da. Oian nire anaia txikia da? Ez dut nahi, esan zuen orduan Naiak. Ni naiz, etxe honetako erregina. Ni naiz etxe honetako printzesa. Nik nahi dut agindu, nik nahi dut jolastu, eta nik ez dut nahi hemen ume txiki gehiagorik egotea, Ni txikia naiz oraindik, esaten zuen Naiak. Baina laster asko konturatu zen. Oian etxera ekarri bezen laster, ez zeukatela amatxo da aitatxok hainbeste denbora berarekin jolasteko. Berarekin egoteko, berarekin hitz egiteko, beti lanpetuta zebiltzan. Amatxo! Egon, pixka bat, momentu bat itxaron. Aitatxo, orain ezin dut, Naia, erantzuten zioten. Eta Naia azerretu egiten zen. Azerrenago, esaten zuen. Gero eta gehiago. Amorratuta nago! Pentsatze zuen. Eta triste sentitzen naiz. Eta bakarrik nago. Orain, anaiatxo txiki badaukat. Oian. Eta zer egin behar dut nik? Nik bakarrik egon nahi nuen amatxo eta aitatxorekin. Eta orain, oian ere badago. Baina egun batean, oian gaixotu egin zen. Ikaragarrizko sukarra zuen, eta amatxok ospitalera eraman zuen, sendagilearen gana. Urduri zegoen Naia. Oso larrituta zegoen. Aitatxo, nola dago oian? Aitatxo, nik oianekin egon nahi dut. Aitatxo, faltan botatzen dut oian. Aitatxo, ekarri oian. Konturatu zen, berak ere asko maite zuela oian. Ez zuela haser egon beharrik. Eta amatxori esan zion. Amatxo, ja etxera etorri zarete eta pospozik nago. Orain, utziko didazu oian zaitzen, eske ni handia naiz. Eske oian txikia da eta ni handiagoa naiz. Ertaina, ni pixkat ertaina naiz, baina lagunduko dizut amatxo. Eta amatxok, noski baietz maitia, asko maite zaitut, eta nire laguntzaile handiena zu izan beharko zara, esan zion amatxok. Naiak laguntzen zion biberoia ematen, pardela aldatzen, bainua eta gero lehortzen eta kremita ere batzutan berak emate zion. Oso pozik zegoen. Orain, oso pozik nago, esaten du Naiak.
Orain etxean 4 gara, amatxo, aitatxo, Oian eta ni. Oian, goxo zaituko zaitut nik. Asko maite zaitut. Eta hala bazan, edo ez bazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Ondo pasa!